HJS Automation International gara sentzen txinean. 15 urteko esperientzia automatizazio industrialean. Hau da gure erretilu eta bobina bihurtzeko makina. Erretilutik bobinarako edo bobina erretilurako erabiltzen da. Makina batek gauzatzen duen funtzioa. Txipetarako eta osagai txikietarako egokia. Irtenbide pertsonalizatua eskaintzen dugu. Ongi etorria dugu zure kontsulta. HJS Automation, egin lana eta bizitza hobea. Eskerrik asko ikusteagatik.